beretzat ere bada zerbait berria, fiziozko film luze bat egitea, nolabait struktura edo andamiaje industrial batetan, ez? Zine komertzean arena, zine aretoetan, estreinoak eta guztia. Orduan, bueno, pelikularen zat, bada nolabaiteko bozgora joa, bada nolabaiteko berne bat ere, ez? Badako zinemaldi garrantzitsu batek, nazioarteko sail batean aukeratzea eta ba, munduan egiten diren beste pelikula batzuekin nolabait kompetizio jartzea. Ez niri hori beti aldarrikatu izan dut, bere beste aurreko lanekin ere. Ez da berez garrantzitsua ez da zinemaldian egotea, baizik eta zinemaldiak nolabait eskaintzen dizula munduan egiten den beste zine batekin lehian aritzea, ez? Eta orduan batzutan onerako, beste batzutan txarrerako, baina nolabait guk egiten dugun zinea, hau duen egiten den beste zinearen parekoa dela erakusten.